beranduegi. Aizu nahi, bakizu hitzatik hortzeratik deitu digutela, atera nahi dugun asteburu hontan? Guri? Bai. Bertxotaz? Hitz egiteko? Bai. Basteko gehi eriketa. Bueno, politikaz ere ez, eta astero haitzen gara hemen hortaz hitz egiten. Jo honetan Maialen bikote profesionala. Bilgune feministakoen afari katxondoa. Umore morea. Morea. Apokalipsiaren zaldunak eta trompetak Donostiako kafe antzokian. Munduaren bukaerako... Habla beranduari, Bai, ongi etorri gure toma faltsuen kolekzio ederrontan. Esker gara. Ongi etorri berandu egira, Greziako parlamentuan Europar Batasunaren erreskate plana onartzen ari ziren bitartean, milaka herritar atera ziren kalera protesta egitera. Ez genuen horrelako zerbait ikusi jarrairen urrezko garaietatik. Patxi, aspaldi hau egin gabe, Dios, bai, hostia, argin du, honea oporreta etortzen. Erran inolako giroik ez teka, aurkituko ja, Tori jogur griegoa! Greziako gobernuak aldaketak egin ditu organigraman garai berrietara egokitzeko. Ekonomia ministroa orain Kristos handikiz da. Eta barne ministroa Aristoteles. Gertakariok eragina eduki dute munduko lanbiderik zaharrenean ere. Egunkarietako prostituten iragarkietan orain greziarra eskaini ordez alemaniar bat egitea eskaintzen dizute. Merkel gainera. Baltasar Garzón epaile izateko gaitasunik gabe utzi du Espainiako auzitegi gorenak. Garzón gai da beste gauza asko egiteko ordea. Garzón gai da edozein unetan lokuluska bat egiteko. Garzón gai da laguntzarik gabe mukiak kentzeko. Garzón gai da bere espezieko kide txikiagoak babesteko. Hori bai, azkenean egiteko gai ez den zerbaitetan eman diote lana. Torturaren prebentziorako erakundean. Espainiako gobernuak lan erreforma onartu du, langabeziari aurre egiteko neurri iraultzaile hartu dute, langileen kaleratzea haren merkeago jartzea. Horrekin batera eta gazteria etorkizun horretarako ondo preparatzeko, hezkuntzan ere aldaketak izango dira. Matematika kendu eta haren ordez kinielagintza ezarriko dute. Bestalde, langileen eskubideak hobeto defendatzeko hemendik aurrera ez dira horretaz sindikatuak arduratuko. Sindikatuak baizik. Erreformari bai! Ez! Erreformari bai! Miau! Euskal Autonomia Erkidegoa porrot ekonomikoaren atarian dago, EAJ-ko buru Inigo Urkulluk joan den astean adierazi zuenez. Zorionez, buruzagi jeltzaleak ataka zail horretatik aterako gaituen erremedioa ere baduka. Hurrengo hauteskundeak EAJ-ak irabaztea. Ai, garai haiek. Hau da baria datorenean, neu jakingo deteregin, hartasura erapalean aporo aratelagin. Lara, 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 lara. Дамы и господа, приветствуйте, на сцене мисс Мэри Кеннингтон. Дамы и господа.
Ez zer estu dagoen lehiaketa, ez? Bai, emozioa dago, ezta? Begira, neritzek harrapatu egin du Txepibe. 68 boto bakoitzarekin, baina loinaz ere hortxe dabil, 63ekin. Bai, Eurokotean sartu nahi du horrek ere. Gogoratu zuek ere parte hartu dezakezuela beranduegiren lehiaketan eta hilabete bukaera arte daukazuela horretarako aukera Twitter eta Facebook bidez beranduegira zuen bideoak bidaliz. Irabazleak Bermeoko Atxurra hotelean asteburu pasa irabaziko du. Ez dute gaitasunik pentsatzen dutena eta batez ere sentitzen dutena islatzeko eta behar bezala azaltzeko, eta ez da esaten dutenaren eta egiten dutenaren arteko koherentziari eusteko ere. Horrelakoak omen dira 14 eta 25 urte bitarteko euskal gazteak, Euskal Herriko Unibertsitateak egin duen azterketaren arabera. Oraindik ere maitasunaren rolak eta ereduak mantentzen dituzte. Guztiz legitimatuta dagoen indarkeria psikologikoaren kontrolaren bidez. Una juventud también que, digamos, tiene una adhesión clara al sistema democrático. Politika eta erlijioa ordea lehentasunen artean azken lekuetan kokatzen dituzte. Drogazaleak, violentoak, alferrak, arduragabeak, matxistak, despolitizatuak, egunkarietako gertaeren ataleko buru, telebistako tertulietan eztabaidagai eta instituzioen ikerketetan aztergai. Baina hori alda gazte izatea, horrelakoa alda euskal gazteria ere, edo gaztei iritzia eskatu altzaie sikiera. Abia puntua zein dan, ikusten genuan, gaur egun gazterizen inguruan egin dagozen ikerketa edo hausnarketa ezberdinak helduak egin dagozela, eta beti bai, inoiz izakola galdetzen gazteari zelan sentitzen daren gazte izatea. Disiplina ezberdinetako gazte batzuk, hausnarketa bateri heltzen dutzago, eta da gazte izatea zelan bizi dugu, zelan antolatzen gara, ze praktika daukagu, ze diskurso daukagu, eta horren inguruan gogoeta bat zabaltzen dugu, eta hori da azken urtetarrizan egin dugu. Koldo Diaz eta Amaia Nicholson eta Gazteok Zer proiektuko kideak dira. IPES-en beka bati esker Euskal Herriko gazteriaren inguruan egindako gogoeta bat da. Gazteek sortua eta gazteak protagonista dituena. Gazte konprometitua gara, arduratzen gaitxu gaur egun gazteak ze egoera bizi daben, eta guzti horrek eroan gaitxu, eta guzti horrek alderatzea da aurrera eroatea. Eta horregatik fijatu egin gara euskal gazteriak, zenolako praktika politiko eta zenolako taldetasun mota dituen aztertzera. Batetik hasi ginen zerbait aldatzeko urin hori daukaten gazteak elkarrizketatzen, bestetik euren partaidetza politikoa edo alor kulturalera mugitzen dutenak, eta hirugarrenik ere aztertu egin genituen hiriarekin zerikusia zuten hainbat gazte eta hainbat praktika politiko. Pertsonak hautatzerako orduan esan adinen kontura, praktika horrek, praktikiak egiten da lako gazte pertsona hori. Bai lana, etxe bizitzi eta bai eskuntzia bera, igual zutabe moduan, igual gazte izaera hori definitzen edo markatzen da benak, baldintzatzen da benak izan bat. Ikerketa hauek heldu perspektibatik egiten baldin badira eta gainera instituzioetatik bideratzen baldin bada gazteon praktika politikoen identifikatzea hau, oso zehatza da, eure praktika politikaren inguruan daukaten ikuspegia, eta oso instituzionalizatua gainera. Beraz, euren definizio horietatik kanpo dagoen guztia, eta praktika politiko guztia despolitizatua dira. Orduan, politikari beste zentzu bat ematen dugu, eta gazteriera bat politikoa dela esan dezakegu, ez? Eta irakutsi benetan hemen badagoela gazteri konprometitu bat, badagoela estereotipo guzti horreaz apurtzen duen gazte eredu bat, eta gainera irakutsi bai zelan antolatzen den, eta ze hausnarketa dugun bere baitxan, ez? Ondorioetan zer esaten genuen, ez? Batetik diskurtsoaren berakada bat eman dela eta praktikaren gorakada, ez? Gaztea gehien bat bilatzen duena da praktika, egite hori edo. Baina argi dagoena da, gazteari askan finean hurbilekuak
ikutzen dutzola, hurbilekuak mugiarazten dutzola, eta ez dutzola diskurtso batek mugiarazten bai, baizik eta praktika batek mugiarazten dutzola bai, ekintziak eta eginak. Hau da, lehenengoz, bera esortzen dutzo barrutik biharrexean bat, bai pertsonala lehenengo aspektu bat asetzeko, eta gero hori kolektibizetzerak orduan, ez da dela topatzen zauzer talde itxi bat, bai? Baizik eta eskatzen dela, alde batetik bere bizi pertsonala, bere bizi proiektua bera aintzat hartuko den konpromiso maila bat, lausua dana eta sartu urtena eskertuko da bena, bai. Kanpuinan gure hausnarketia da, hemen gizarte hau etengabe aldaketan doian heinean, praktikak eta diskurtsuak bai, etengabeko aldaketan dago, zaz? Aste honetako argiaren azalean, alferrik galdutako elikagaiei buruzko erreportajeak dauka protagonismo nagusia. Izan ere, mendebaldeko gizarte kontsumista honetan, ekoizten ditugun elikagaien erdia bota egiten dugu. Dokumentalak.com webgunean berriz, isiltzen ez den isiltasuna. Lehen da biziko aldiz, ikusentzunezko dokumentu batean jasota geratu da Euskal Herriko hobi komun batetik gorpuzkinak ateratzeko prozesua. Kasu honetan, 36ko gerran afusilatutako 5 pertsona ziren hildakoak. Arkaitz Kanok 1980ko hamarkadan giroturiko twist novela kaleratu berri du. Gure historia hurbilaren zenbait pasarte gordin fikzioaren ispiluaren aurrean jarri ditu. Benetako gertaera horiek jartzen dituzu, zuk menperatzen duzun ispilu deformante baten aurrean. Eta ni menperatzen dudan ispilu deformantea fikzio hori da. Errealitate bat, baina errealitate hori dago fikziozko pertsonai batzuetan islatua. Konta ezina dena, kontagarri egin daiteke fikzioaren bidez, edo artearen bidez. Politikoak hitz egiten dutenean, edo hitz egiten da beti historio edo relato epifaniko bati buruz, non relato bakar batek alde guztiak asebetuko dituen eta justizia poetiko bat egingo den. Nire ustez hori ezinezkoa da. Gehiago da nire ustez relato bilduma bat egin behar da. Eta horretan, auta bat oso txikia, ez? Relato bat ez da izango inoiz inpartziala, ez? Edo askotan esaten, ni saiatzen naiz liburu batean alde batekoak aipatzen baditut biktima, bestekoak ere aipatzen. Nik ez dut hain garbi ikusten, ez? Mina erauzia izan zaion literatura ez da literatura, ez? Zergatik gastronomia ez da artea, esaten du Morazak ustetzen duzuela. Ez da artea, mina kendua izan zaiolako. Disfrute hutserako egindako zerbait da. Literatura beste politikoki zuzena izan behar. Hain zuzen ere ez du izan behar. Eta azkeneko urte hauetako diskursoak eramaten zaitu, diskurso politikoak ez da orain krisi garaian oso nabarmena da, artea zerbait lujo superfluo bat dela sinistarazi digute, ez? Ez, osasuna ez dugu ikutuko eta heziketa ere ez? Hori da, ez? Sozialdemokraten, osasuna eta horiek ez ditugu ikutuko. Eta zergatik ez da inorra ausartzen, esatera, ez dugu ikutuko, ez osasuna, ez heziketa eta ez da kultura ere. Horiek dira ez erotzeko eta osasuntsu eta ongizatearen gizartearen pilareak dira. Negu gorria bizitzen ari garen honetan muturreko egoerak ematen dira naturan. Horietako bat dugu aurora borealaren ikuskizun liluragarrian. Zeruko oxigeno, helio eta nitrogeno partikulei esker gozatu dezakegu koloreen dantza honetaz. Gehien bat urtarrilean eta otsailean ematen diren temperatura baxuek eraginda. Norvegian orain bi aste hartu zituen Christian Mühlhauser argazkilariak irudi hauek. 25 gradu 0 azpitik zeuden egun hartan.
eta 2 orduko grabaketaren ostean kameraren objektiboa izoztu egin zitzaion. Zegarri behar dio, lagundi ez zuen. Baki ondo, hau da, aste honetako, dara kakazana. Bai, bakit. Kristos handikis. Kristos handikis. Kristos handikis. Zerreko zuen zaitu eta? Aste honetako argiaren azalean, elikagaien, ekoizten ditugun elikagaien erdia. Aste honetako argiaren... Batzko gonatzen hasi nahiz. Aste honetako argiaren azalean... Eskerrak, egun azala. Dokumentalak.com... Enkarguz egiten ditzizu. Hoi beha, errepikatu dut.